Aste honetan, lehenko aste azkenean, San Sebastián Gastronomika. Kongresua, Donostin. Parrilla lehiaketa. Parrilla lehiaketa, estatuko 5. parrilla lehiaketa ospatu zen. Eta bertan, 8 parte hartu zuten. 8 parrillero izan zian bertan. Eta 8 horietatik 3 euskaldunak zian. Eta 3 lehenengo 3 postuetan gehatu zian. Eta hementxen ditugu. Hementxe dazkau. Lehenengoa eta 3garrena. Bai, hoxe. Aitor Etxabe eta Aitor Manterola. Arratxaldeon. Txaldeon. Zemus pareja. Ondo. Zorionak aurrena. Aitor Manterola, lehenengo postuan, Lezoko Patxikuenea jatetxekoa. Eta Aitor Etxabe, zeakoa, txondorra saroteikoa, arrazatekoa. 3garren. Baita, lehen urtean 2. nintzu. Lehen urtean 2. Aurten 3. Baino, kontatu behar diguk, zerre baino lehen, Aitor, argi utzi behar diguk, ze gertatu zen parrillarrekin. Zer, bi parrilla mota ote zeuden, eta abar. Kontua, pena da, parrilla denak desberdinak izatea. Eta desberdinen artean, bueno, 3 zauden, bueno, batzuko la planuak eta berza batzuko inklinazioa dakatenak, baina inklinazioa kristona sakaten. 30 gradu, ero untxinezko kristona inklinazioa sakaten da. Lehenengoko parrilla 2 altura sakaten. Eta lehenengokua ondo zion, baina bigarrenak sakan toperik, atzian da parrilla jauzit esan. Eta manguak ere kenditu bitze zaion, eta karo, eta arazo izan nun horrez. Resultado de baio. Inklinazioa... Resultado de errore baio. Istripora izan zen du. Hori, parrilluak hori euki behar du. Zu konforme, ez da esan dakoak ino? Arrazoi daka. Arrazoi daka? Bueno, irabazleak, arrazoi daka. Asuntua izan zen, hoxe, lehenengoko alturan oso txingarren alturan gerate zala, eta bigarren nahi altura politxa zala, baina, karo, jauzit esan parrilla, eta txuleta kantatzen zebilizian da. Azkenian goiko parrillan mantentzeko, berua mantentzeko parrillan egin behar izan ditun, eta, karo, denpora motza, zi orduko beste, Aitor, jazta, eta, bueno, txuleta jontzian, nahiko xelebre. Lehiaketa baten nik uste, eta gaina 8 bakarrik izan da, ez? Bertan, estatuko honen txunak izango ziala, kontutan izan da, parrillak denak berdintxuk izan barko dute. Hau da, lehenengo saria, ez da, Manterola? Bai, iso da. Bueno, a ver, ze behar du... Manterola mikrofonoa badabil, ez da? Badabil. Bai, Aitor. Bueno, Manterola, ze behar du parrilla hon batek? Parrilla hon batek, zer? Ba, emizi genero ona, ez? Aukeratu gertu materia prima lehen osan duten bezala, ez? Eta gero, zua, kondizio ere bai. Ikatza ona? Bai, ikatza ona eta ondo piztua, ez? Surtidoreko eta ez? Ez, normali bada ez. Ikatza ondo piztua euki behar da, ja moteldu pixkat ikatza, indarrak egin mandi madu, izan dizu kontrolatu, ez? Daude, zu BMP eta enberezez zuk dominatzen, ez? Zua makaldu, haragi egin hasi eta gero ja bukatzen, nahi zunean gortu, indartu izua, pixka muituz, edortzen dezu hori, ez? Konformela? Guztiz. Bai, Guztiz konforme. Nik ustetan pixkate, karo, eske gero parrilla segun ze parrilla dakazu. Nik norbera daka bere parrilla, ez? Nik apropos niretzako inun. Eta nik ustetan zai, bueno, haragiak erretzeko gehien bat, zua nahiko bixigotia. Baina, karo, nik altura desente dakat, eta nik ustetan zai kostra ziren ondo atatzia, ez? Eta ustetan zai oso bero mantentzia. Alegia gainean azala, kaskar txamarra, gero buelta, gero juguak erdia mantendu eta bero atea. Eta hori da, sekretu, eta horretako nik pixkate zua bixi uzatzen zaio. Bero atea, gordin entxean eta kaskarra. Eta gero, bueno, dana da, txuleta bat bidamoruan egiteko, hori, epeldutak behar dela pixkate. Kampuan eta denporaz aurretik eta. Askotan irutzegu, soziadea joan, eta aurretik jarren zelitik pasa, txuleta bat erosita gara, hotzotza. Kamaratik. Hori da muskolo bat, hori da gu bezala zu zamatzade sauna batean, epelduta, zure muskulatura dagoenga biguina, ez? Eta txuletara goztera. Hotza mani mado, gorgorra eta ez dezu ondo egingo. Etxabe, zugu lertzezu bizitza parrillei gabe? Nik ez. Nik ez, andas bien. Andas bien, ahora has dicho. Bueno, ezeatik lehiaketa honetan aragia bakarrik egiten da, eta ez arraia, sotetako egin ziteken ez, aurna arraia, opsiu arren bat, eta gero txuleta. Bi lehiaketa edo gehi egin laike. Bai, eske nik hori uste. Eta parrillero hon batek jakin barko luke, pixka. Horre muten dan, premioa izaten da, bata proveedorian dako, eta beste bat, parrilla, erretzen duena parrillero dako, ez?
Eta, karo, ja, probedoriak arrainakin hastian, ez dakit txenik zela dagoen gastronomikako kontua zela dijuan ez dakatidaik, ez, baina bai, izatea da, hori, txuleta badakatzu provedore propio badakatzu, eta, bueno, hori da, eramaten dana, ez. Baina, nipe uste dut eta aragia biek esan behar. Zuen jatetxe edo sagarrotegitan denetik iten duzue, eta aragia bakarrik ez parrilan, arraia ere iten duzue. Bai, eski. Biak berdin, gustora nahiago ikadidez, aitor nahi badeke... Goetxean gu egiten ditugu nik iten dut aragia eta nek koinaduak egiten du arraia, ez? Ba, gaude bakotxa bezonan probain gabe, launtzen bitez, minio... Zuenien txuletak baka fama gehiago, ala? Pentsa, Ahi etorra izelako, esate pelotetea, pixkat. Bueno, koinadua esan du, baina hala ere parrilla lehiaketara, esan berda aitorrek, aita eraman zuela, ezta? Oski. Laguntzaile. Claro, Aitorra nola 15 urtekin hasi zen aitei laguntzen eta oain lehiaketa jundanean aita laguntzaile eraman du. Bai, pixka vuelta, ez? No, beti, bueno, nahi nun behakin, jugun eta lortu... Bion artean. Bai, netzako esan da oso polita. Berrogei urte, hendu geha hor, danean, eta, bueno, no espaite, zer irabazi, ez? Zortzi horietatik, bi azkenekok, Burgosekoak eta Valladolidekoak. Horrez esan edo... Espainian parrilla Euskalduna beste pasta batekoak gehala. Beste pasta batekoak. Ni Valladolidekoak kartzela emango nuke. A ver, esan txekzio. Hazi jun tipua, barrika eurrekin zu eiten, hango kehatza, maten zuen hijito talde bat hori, ezin zen egon. Ondokoak, Pedro Gaixuak, Madriden dagona, Pedro Muñagorri, zakan denak ikea dena behonduan, zina lan egin da horrela. Mantzigun ikatza eta behatorri zen, barrikako eurra zilda, ez dakit zer, eta ua piztu, eta armatutzun kistan. Bere importantzikin gauza raruak egiten hasi zen, bai. Sua eta dena zehorrek piztu hartzen duten? Bai. Bueno, eta oain olako maila ontako lehiaketa baten parte hartu izanak, eta zure kasuan irabazi izanak, lehendik zuen jatetxeak ospea balima zuen, ez? Honek pentsatzete gauza hauek, ondo etortzen dira, ez da? Bai, bizkat, bai. Bai, gero nabaitza alda, bai? Bai, gaur bertan ez barkatu denoi, baina jun naiz lan askorekin, ez ditutan denak lanian, du bezala korrika. Bai. Bueno, lasaiz, gaur ikusten nahi danakin programa, kriston, jende pila jungo ez egin betik gara. Bueno, ze premio izan dezue, diruik izan da, hoxe bakarrik izan? Hoxe bakarrik. Diru asko, bai, nago, zea... Raton atzetik nabil, a ber, no aman dirua. Rodrigo Raton. Bai, atzetik a ber, izen Andorra, ospe pixka dirazi badezue. Hala ere, Raton uste parrilla eta gustatuko zaiola. Bai, ni parrilla jarko nuken nik hori. Bai, ez da, bea, parrilla, bai. Guk badeu hemen, opari txiki bat. Joder, ikustezue. Hau esatzen aldezue. Magic Grill! Horrelako instantanea. Ikustezue. Urrugurtian honek iningo jo. Karo, ba. Joder. Honekin aragian igual, hobeto moldatuko nintzen. Ahí va, hartu eta familiak ingute bat zate, ez dakit, urbasa. Erki, Aitor Manterola eta Aitor Etxabe, eskerrik asko! Euskal Herriko parrilla hortxe, altura!